Gasteizen, Araban, ez dugu ahaztu 1976ko martxoaren 3ko sarraskia. Sufrimento asko eragin zitun, 100 zauritu, 5 langile hildako. Sekretuak eta impunitatea bere horretan jarritzen dute. Transizio garaiko ministro Martin Villa bere ekintzen eta erantzunkizunen berri eman gabe jarritzen du. Justizia militarrak ikerketa saihestuzun eta horrengo gobernuak beste alde batera begiratu du. Horretik, martxoaren 3ko gertairak ikertzeko, batzorde bat proposatu dugu hemen ikertzeko hemen kongresuan. Zertarako? Ba, polizia armatuaren eta aginte katearen inplikazioak ikertzeko. Operatiboaren arduradunek eta emandako aginduak ezagutzeko. Eta bereziki, politika publikoan martxan jartzeko egia, errekonozimentorako, justizia eta erreparazioa bermatzeko biktima guztiei. Justizia eta erreparazio besterik ez dugu nahi.